konfinamentu ondoren hasi ginen pixka zehatzen, voluntarioa bertzialago biltzen hasi ginen, eta beste urtetan ez bezala nola urte hortan voluntarioa juntau ginen, pixka hasi ginen, tamorra dai buelta bat eman aian, eta ikusten ez, nola eskolan da geru umiak eta etzuen nahi apuntatzea pixka indarra galtzen nahi izan, eta indarra galtzen nahi izan da pixka zentzua ere bai, eta orduan erabaki genuen aldaketa batzuk egiten hastia. Bueno, garbi ikusi genuen azkenian umiak zenbait kasutan igualtzekela rol pasibo xamarra taula danborradan, ez? Azkenian herriko festetan umiak bai parte izan behar du eta ondo pasa behar du eta orduan garbi euki deuna izan da hasieratik, hori euki behar duela behaiek betetzetuen rol guztitan, papel aktibo bat euki behar duela, eta beste alde batetik genero aldetikan bereizketaik ez eukitzia rol horiedanak, eta eozeinek bete alizateko rolak izatia, ez? Eta horretik ez eotia bazterketaikan neska edo mutil, generuakin lotuta ez eotia alegia. Gauza hau edana kontutan hartuta aldaketa bastante india, eta maiatzak 3 eukiko zu aukera hau dana ikusi alizateko. Gora Santa Kutxa! Gora!